kasare zeon, kristo bat ina zeon, kasare ze, zeon ezerritikan, gure etxian. Eta nea nahiak, geho ja eskontzeko prepatu Andre Etxekarri biertzula eta esan zunean, orduan jarri zian gure etxian kristalak eta gauzak, balkoiak, zeon dana txikitua. Telatua, berdin, ura toki guztitat izartzezala, hotza bat, eta kabliak argilenak, egola etxe aurrian eta jostatzen eta kariok hola botatzen genitu, eta kabliak zizaz dezuten eta tomar vientos, argitik gabe guztien non etxea. Eta hola zigeagu, eosinek esango luke, hola zigeagela, hola zigegu. Amak asko sufrituta, baina geho ja bakoitza martxa hartu genuen eta beste zea bat, eta ondo bizi izanean. Eta kasare zutzi beharra nolako izan zen? Ni desiatzen. Zu desiatzen. Claro, gaizki bizi ginen, eta ni, Jesus, eskondu eskeotik primeran bizitu naiz, lan hain bihar, baina beste zea batekin, beste bizimogu bat, beste txukundadea, baina desiatzen kasestikan ateatzeko. Eta ama? Ama ez. Ama hortik atea zanean, uste neharrez juntzala etxea, eta bueltatu ginen neharra ateatzez izaten. Berriz honea etortzeko zerrekin. Hola, zehatu ositu, amak urtiak. Gure amak azezen zen kontentu. Aita moilian lan aitezun. Aita bizi izanean esatezun gure amak, nere ama Maria Brizarren lan aitezun eskonduta. Maria Brizar, Buenabistan. Eta Markez hau etortzen udar guzitan Frankokin etortzen zen honea, Donostia. Eta Franco jatian getzatzen, baina bea, la sastreria derbi, abenidan. Hor, pisu alkilatze zuten eta hor gehatze zian. Zan gizona segundo jefe de la Casa Civil. Baina etxi hau zan Markezana, bere Andriana. Eta hu etortzen zanean udaretan, etortzen zian zaldik karro batzukin. Ni guatzen aiz oso ondo. Ua ikuste genuen. Ama, Markeza datorta. Markeza datorrelatan? Bai. Azte zan, ama, meka hauen. Markeza datorrelata, hau eta batea eta bestea eta. Jaizte zan karrotikan, señora Dominika, zion. Ne amai errabia hundi jamate zion, señora deitze zionian, señora Dominika. Bueno, ya he visto que tiene buena verdura y buena eso, y a ver si me bajan verdura. Tomates, taulak ikuste zituen, a ver si me bajan. Bueno, askotan eosita, bestei, anjutezan ere, izpa, maritxugoi, verdurakin. Gero despeditzeko etortze zianean, bueno, el año que viene tiene que desalojar la casa, Baina aita bizizala ya, Desalojar la casa y ¿a dónde voy a ir? Pues tiene que desalojar. Baina nik urtero esautu nio nere amai, ahostua aldaitu. Eta etzakila nola ibiltzezan, bildurrak. Beha etortzezan nian. Eta pasatzezun ahostuan, meko. Baina, jesuitako ne etorri arte, ne amak aguantatu intzun hor. Eta urteatian, ja, etorri zan, oleaga. Eta hor Markeza izan azan, oleaga kinta izketan, nunbait Eliza iteko eta zea iteko eta itzeinak. Eta bueno, jo, Markeza etorri zanean, agostun, señora Dominika, tendrá que dejar la casa porque van a hacer una iglesia, el ayuntamiento ha cedido para los jesuitas, dana gezurretan, dana gezurra, hori zan dana gezurra. Eta bueno, ja, intzituzten, gauz guzik, nean aia hor bizitzen amakin. Hiru alaba ustet izan du zitula, hor jaiua ditula. Bestia, bakit bat oi hartzunen jaiua dula,
bi hiru bintzait hor jaiuak. Eta ala, nahi anaia deitu zian, esan ez, nola izan du San Markesa, eta utzin bihartzula maketxia, eta beake, basakatela noa juna, ama beakin emango zula. Baina, amak esan ziola, bea etzala jungo bearekin. Hoi hartzuna. Ni xierrena ju nahi dit, eta beak ametitzen manau, beakin gehiatu gana. Nahi anaia deitu zianian, ala atzaldien etorri ginean, itzein genuen, nola esango jozu ama batei ezetz? Ba, esan diton, nahi basun jun, juteko, etxiel, nik ateiken itola itxiko, eta ara juntzen ere, ama etxea. Oleagak esan ziotela, Elisa. Ez Elisik eta ez ezer, gure ikuluan mesa. Gio beste etxian mesa emate zuten. Ne semia komonelua horrein du. Kasesko ikuluan. Aldaria oso polita jarri ziguten. Bi florero oso politak urnak zian. Lore argizailaskuekin inak, argizailakin ina, loriak. Eta frutos sekos argizailakin ina, melokotoiak eta udariak eta matzak eta baina urna hundiak zian, Oik ez da ginen gehatu dian. Komoni joa intzunian ere semiak, aldaren aurrian jarri zituzten nahi bilek. Ku nola asko ginen, aipartitzeko, esan hon, jalegua besteik ez da izango amata, zeiru itxasaio, Elisai donatzen maitu. Gaur bilar hor Elisan ikusiko ditu goiek. Eta zan, nesemiak intzunean, komoni joa, han aldarian, mai bat zakaten jarri ja, aldaria bezala, eta hantxe, bi izeak, bi floreru horiek. Eta horrintzun, komoni joa horrek. Handikan puskatea, bi aldu zioten amai. Eta ama borinoa, eta gero berriz, hone etorri ginen. Eta hemen intzitun amak. 25 urte. 25 urte intzitun hemen amak. Markezak, ja bi aldu zitun tapakia. Horrez dago Elisaik. Eta oan asti hontan, egon du naiz ni, Boskosetako nola eskondu zan apaiza zeola horta Pedro Joseo, Pedro Miguelo, ez da gizeinan. Horrekin egon du naiz ni hemen, asti hontan. Nahi du sartzea behat dabiltzan koruan. Bi aldiz esan hau, esan nion ez. Nik kasesa ensaiatzea eta jun behar banun, enitzala sartuko hor. Zati, ni sartzen naizen bakoitzean horrean neharra ateatze zaite, esan nion. Eta ni, ez. Eta hoandikan atzo. Hortikan ateatzen eta ni etxea. Eta beste atekin ateazan, Hernanikoa. Eta, hemen datorren Andri hau. Hemen jaiua da, basarrin jaiua. Basarri jona, ena azul esan da, bai. Eta harrekin itzein nuen esan zian, Hernanikoa salagua. Eta berba, zeatik genuen koruan sartu nahi, eta ez. Ni altzan neola koruan, eta honea sartzia ez zizaitela komeni. Zizaitela onto zehatzen, eta enulan. Eta horrek, esan zian apaisa horrek egondu zana apaisa Boskosetan, eskondu intzan hoi, esan dizut, zeme bat zun Andriak, alargun gehatu zan Andrioi, eta eskondu zan. Eta horrek esan zian, nola aurreneko harria jarri zula beak, osea, hitza, esan nahi zian, aurreneko harria beak jarri zula Elisa iteko. Esan nion orduan, Oleaga eta etorri arte, Oleagak eta esan arte, nea ere ama hor bizitu zen. Baina horiek esan zuten nian Elizen bihartzala, nere ama kalea atea zen. Ena zule esan da bai. Nik aurreneko zea, nik inun hor, Elisa iteko zea. Gustezu? Hola atea zen ama hortikan. Elisa bihartzutelakoz.